Gu beti esan dugu eta momentu askotan planteatu izan duguna da politikak aldatu behar direla eta politika egiteko hildo bat eta lerro nagusi bat izango zala Bildurentzat emakumeen eskubideak, emakumeok pairatzen ditugun erasoak edo emakumeok dauzkaguzen desberdintasun guztiak. Hori izan da gure kanpainan planteatu genuna, hori izan da Euskal Herria Bilduk planteatzen duena eguneroko politikan, eta horregaitik ikusten baduzue askotan erdigunean jarri dugu emakumeen gaia. Askotan sartu izan ditugu mozioak gai honekin lotuta eta pleno honetara ere bi eramango ditugu, lotura zuzena dekienak gure eskubidearekin eta guretzat oso garrantzitsuak dira. Alde batetik, Elkarrekin Podemosekin batera planteatu izan dugu Bilbon krisi batzorde bat sortzea, eraso matxista edo feminizidio bat gertatzen danean. Ikusten duguna da krisi batzorde hori horrek lan asko izango duela, kontutan hartu behar dana da edozen gauza suertatzen direnean lehenengo asistentzia fundamentala da eta asistentzia hori ondo izateko eta bide honetik jartzeko kontaktu zuzena izan behar da biktimarekin edo biktimen familiarekin. Eta kontaktu horietan lanean egon behar dira erantzuna emon behar diren udaletxean dauden zerbitzu guztiek. Eta hori da eskatzen duguna. Hori benetan errealitatea izatea eta ez bakarrik hori, komite horretan egotea ere alderdi desberdinetako errepresentanteak. Hori uste dugu beste toki batzuetan martxan jarri dela eta emaitza oso onak izan dituela, horregaitik ikusten dugu hori beharrezkoa dela eta aurrera pausu importantea izango dela komite hori indarran jartzea. Eta horretaz gai, beste mozio bat aurkeztu dugu, berdintasun eraginkorra udal politikan erdigune izatea neurriak martxan jartzeko. Hori gure ustetan pasatzen da kontutan hartzeko zaintza, zer nolako zaintza egiten den, zer nolako zaintza nahi dugun eta zer egin behar den nahi duguna indarrean jartzeko. Hori proposatzen dugu eta horrek lotura zuzena deko datorren martxoak 8an Euskal Herriko Mugimendu Feministak indarran eta erdigunean jarriko dituen proposamenarekin. Hori gure ustetan aztertzea, ikustea, ze neurriak planteatu behar dira eta neurri horien nondik norakoan eta ahalik eta lasterren indarrean jartzea, oso importantea da eta hori da mozio honen erdian dagoen gauza importantena.